Euskadi urdina 6 ildo estrategikotan egituratzen da. Gaur egun Euskadiko ekonomia urdinak dituen erronka nagusiei erantzuteko diseinatu den bide horri da. Eta ezagutzatik, uste dugu hobeto kudeatzen gabiltza zela, eta Euskadi daukor ondare garrantzitsuenetariko bata gure kostaldia, hori danok ezagutzen dugu, eta hurrengo belaunaldian bizari be, gure asmoa da hobeto iztia. Baina historiaren korronteak aldakorrak izate dira. Ikusten ari gara kliman, itsasoaren temperaturetan, arrain espezien bilakaeran edo mikroplastikoetan, deskarbonizazioaren erronkan,